lehen Digere bagenekien ta txakur denek izan ohi dute bere jabearen itxura 2000 eta bat irailaren 10 lupuek aitzakia ez zuten eguna Ditu dio gerra honi noiz Hospitaletan tankerik ez Igo azkena da beti ze Segurtasun mota horitan Txakur denek izan nahi dute Bere jabearen itxura 2000 eta bat irailaren 10 lupuek aitzakia ez zuten